Sugar. Beste bi izen hauek ere baditu. Sugoi eta Maju, Maiu. Honako herrietan aipatzen da Sugar. Gipuzkoan, Ataunen, Zarautzen eta Askoitian. Bizkaian, Diman eta Lapurdin, Sara herrian. Sugar, sugear izugarria da. Lurrazpian bizi da eta leizeetatik naiz zuloetatik kanporatzen da. Mariren senartzat daukatea Askoitian eta ostiraletan Marirekin elkartzean izugarrizko ekaitza pizten omen da. Deabro gaiztotzat hartzen dute Betelun Nafarroan, eta Ataunen diote gurasoen esanak ezpadira betetzen Sugarrek zigortu egiten duela. Leku batzuetan kontatzen dute tximista bezala zeharkatzen duela zerua, burua eta buztana sutan dituela. Heinu honek badu herensugearen antzekotasunik, baina ematen du Sugar zaharragoa dela. Herriaren sinesmenean, Sugarrek sona eta indarra galtzen zuen neurrian, herensugek irabazi egingo zuen zeren bere kontakizunak leku bakartuetan agertzen zaizkigu sakabanatuta, heinu berria aipatzen ezten lekuetan. Elezarra kontatzen du, Dimako bi gaztek Baltzolako aitzuloan ikusi zutela Sugar. Gazteenak, harrikada batez, bustara moztu omen zion sugetzarrari. Nagusiak aldiz, anaiaren jokabidea desegokitzat jo zuen. Handik urte mordoska batera, anaia nagusiari bere herritik urrun zebilela, herri mina sartu omen zitzaion eta istante batean Baltzolako leizera eraman omen zuen gizaseme misteriotsu batek. Eta agurtzerakoan urrez gainezka zegoen kutxa bat oparitu zion. Eta anaia gaztearentzat gerriko gorri bat. Gazteak ez zuen jantzina izan gerrikoa eta gaztainondo bati lotuta utzi zuten. Zuhaitzak berehala hartu zuen su eta leku hartan zulo bat besterik etzen gelditu. Orduan konturatu ziren Sugar zela gizon misteriotsu hura.